Hamaseigarren mendeko esploratzaile eta konkistatzaile bizkaitarra. Peru eta Uruguai inguruko lurretan zehar ibili ondoren, beste espedizio bat bideratu zuen Parana ibaiaren inguruan. Plata ibaiaren estuarioan barrena itsasoari irteera aurkitu nahian, Argentinan Santa Fe hiria sortu zuen 1563-an. Gero, Buenos Aires hiria sortu zuen 1580-garren urtean, hau da, hiriko bigarren eta behin betiko fundazioa.